50 gau 8.000 kilometroko bidaia egin dute Iratxe Arrese eta Jon Kortazar Eskoriatzarrek. Bueltan dira, oporrak amaitu direlako eta Greziara arteko egin duten ibilbidea, hemen atzean daukagun autokarabana hau hartuta, nolakoa izan den kontatzeko hitzordua egin dugu. Eskoriatzako Marina auzora, Mainurti baserrira etorri gara, bertakoa delako Iratxe Arrese. Iratxe, zer moduz? Ondo. Irribarretxo ikuste zaitut, hainbat egun 50 gau pasatu dituzue etxetik kanpora, atzean daukagun karabana honekin, arraskiloen tankeran, aurtengo uda berezi honetan, COVIDak markatutakoa izan den uda honetan, Greziara arteko ibilbidea egin duzuelako. Bai, fangara, esango zut herrialdiak, fangara Italiatik ferrixan paso gara Greziara, eta gero Greziatik indou Albania, Montenegro, Bosnia eta Kroazia pasau ditugu askartxo egonda ginguzelako, eta gero Frantzian geratu gara, eta etxera. Hainbat leku aipatu dituzu, horietako batzuk aurretik ere ezagutu izan ere zuei horrela bidaiatzeko ilusioa edo gogoa aspaldidanik datorkizuelako. Lehenago furgoneta bat zeneukaten, furgonetan bidaiatzen zenuten eta ondoren autokarabanarako pausua eman duzu, ezta? Bai, lehen zaukun Opel Vivaro txiki bat, oso txikina, ezaukon komuna, ezaukon ezebe, eta zizanien problematxuak emuten motorranak eta holan, esan gauen, aldatzia toketan da, eta azkenien haundixen hartu gauen. Haundixena geixen, maleteroan eta bizikletak sartzen du, beti eukitzen gauen furgonetiakin ezin gauen hain, itzen gauen, oin autokaraban hain itzen. Esan dugu, Greziara arte joan zaretela, ez dakit hain urruti, mende bago egindarrik aurtengo oporretan joan den ausartak izan zarete, ez dakit nola bururatu zitzaizuen, bidaia hori egitea aspaldidanik pentsatuta zeneukaten, helmuga hori izango zela, edo noiz hasi zineten pentsatzen eta nola prestatu duzuen, egin duzuen bidaia hori? Gu dugu bidaia pilo bat prestatuta. Prestatuta baino pentsauta. Gure lehenengo asmoa zen Eskoziara fatia. Ferrixa hartuta, Dinamarkatik hartuta Eskoziara ferrixa. Eta albada, datorren urtean ingo. Aurten ikusti ditza varianteak eta holan Inglaterran zazera eta COVID eta holan, esan dugu, beste leku batera. Eta Grezia beba izan, nire asko guztakat mitologia eta holan, eta Grezia beba izan puntoa gure gauen afan. Orduan, pentsau, eta gero egisa da, Jonek itzen dagoela prestaketan lan geixena, eta azkenien da bilatu seguroen ikusi, eta herrialde bako etxien seguroen ikusi, eta gero lo lekuak eta lan pixkat antolatu. Adibidez, lehengo lekuak izakun pixkat antolatuta ferrixan datia zaukulako, baina gero bestia zen zer ikusi, momentuen dago aplikazio bat Parfortnite eta Furgo Perfecto eta holan, ikusteko nun inzeiken lo doainik, edo bestela kanpinak eta daia gertzen die, eta horren arabera, fangara momentuen, baina beti aurre prestaketa batekin. Orduan, prestatu dituzuen gauzak horiek izan dira. Horretaz gain ez dakit zerbait gehiago prestatu behar izan duzuen. Aurtengo egoeran, COVID pasaporterik behar izan duzuen, zein dokumentu prestatu behar izan dituzuen, fronteretan edo geldiuneetan eskatuz gero preste edukitzeko. Bai, guk bisok eskuntzan itzen dugu lan, orduan lehenak izan gitzen bakunetan, orduan lehen eta ikuak izan gitzen bakunetan, eta eukigauen sortia bisok gaukela pasaporteko biza. Orduan, zaukun sortia hasieratik pentsau bat gauela nola fan. Basak egun Grezian begiratu gauen enbajadetan eta holan, Grezian eta pasau biginen herrialdetan, adibidez Italian aplikazio bat jaitsi bizagoen nunzazen eta esateko, eta Greziara pasatzerako orduan QR bat sortu bizagoen bebai. Orduan, hori ingauen mobiletik momentuan, eta problema barik. Zer izan da bidaia honetan, gehien gustatu zaizuena, zer izan da gehien harritu zaituena, edo gutxien gustatu zaizuena, kontrakoa? Gehien, nik esango nagoen Albaniako jendia, eta Greziakoa oso jatorra. Eta gero Grezia, autokarabanan joateko dala leku bat ideala. Gu ez gara egon Grezia jendeak uste dagoena Santorini eta holan, ze horra autokaraba handi batekin jateko posible izango da, baina gu egon gara Peloponesoko peninsulan eta Mani peninsulan eta oso erresa da loitxia, Grezian, akanpatzia, taberna baten, baina itxasoko, ondartzako taberna baten bazkaltzen bozu, eta oso merkea da bazkaltzia, loitxen izten dutzue, zebe ordaindu barik, gehi ura hartzen, usten eta elektrizitatea bai. Orduan oso errez. Eta gero Albaniako jendia oso jatorra. Uste dut ondion ez dagoela turismora zabalduta, orduan
daz desietan turistak arafatea. Gaur zeurekin ari gara hizketan Iratxe, baina aipatu dugu lehen ere, Jon Kortazar zurekin bidaia lagune izan duzula, biok kirola egiten duzue, kirolariak ere bazarete, bizikletan ibili zarete, mendibueltak egin dituzue. Esango genuke horrelako bidaia bat egiterako orduan, eta autokarabane batekin ez dira ohiko bidaie komertzialak, bidaiatzeko modu ezberdin bada. Ez dakit zuei horrela bidaiatzeak zer ematen dizuen, bidaia edo ohiko bidai komertzial horietan ematen ez dizuena edo alderantziz? Nik uste dut dela asko bidian ezautzen ditugun lekuak. Adibidez, Greziara heldu ginenean pentsauta ez gauken leku batzutan geratu ginen, eta geratu ginen bi egun. Orduan hori. Eta gero deportia itxerakoan eta holan bebai, Grezian itxasuan kostan egon ginen denbora pilo bat, orduan Montenegrora heldu ginenean ni egon nintzen aproba erdi gaixo, orduan nik esan esto nahi ondartza. Orduan emuten dutzuna askatasuna da hartu gauen eta mendira joan ginen. Eta mendixan, azkenien handakotzu, nengo Pirineoak moduen, hango mendixa, eta super ondo. Esango genuke, Pilpilan dagoen bidaiatzeko modu bat dela, eta hor komunitate handi bat ere badago, zuek komunitate horretako parte zarete, eta ez dakit zareetan ere ez daukazuen zuen komunitatetxoa, ero zuen ataltxoa sortuta. Gara barrazkaraban, barrazkilo eta autokarabanan arteko hitz joku bat daukuin da Instagramen, kontu bat sortu gauen, eta gehien bada beste furgonetero batzuk eta horan argazkia konpartiruten du eta lekuak konpartiruten du, bai. Leku bat asko gustaua jatzu edo injuna barrona badau, ondo badau loitzeko eta errestasunako daukotzu konpartirutzen du. Edo jendeak, gu adibidez gabiz garratzen, Austrian batzuk dabitzen itzen viajea eta oso ona. Eta hori, hasi zen lagun batzun pike batekin hor, eurak zien xomorro beltza, gu barrazkara bar, ez dakiz zer, eta holan, oin lagunak esaten ez dira influenzerra nazela brometan, eta holan. Eta urten gainera berezitasun bat izan duzue. Askotan fronteretan dokumentazioa edo eskatzen dizute, eta orain COVID-aren kontu honekin, ez dakit nora bazoaz, egin behar duzu, kuarentena edo aurkeztu behar duzu COVID pasaportea. Eskatu dizkizueten dokumentuak pasatu alizateko, hori izan dituzuen arazoak ere partekatu dituzue, bertara gerturatzeko asmoa zuenak, jakiteko zer bilatuko zuen eta zer beharko lukeen, ezta? Alde batetik gu jarraitzen dugun beste batzuk egon ziren maiatzien Albanian eta holan, eta holan entero egiten ezagela arazoik esotzela eskatzen ez erreta, eta gero gu begiratu ingauen enbajadetako internetetik eta holan, baina gero gu ingauena da gure esperientzia kontau fronteretan, edo gure esperientzia kontau mendirako bide batutan Albanian asfaltau bari da zena autokaraban asfalteko. Baina gehiema fronteretakoa eskatzen zuzkuen, zer begiratzen zuzkuen, eta jendia jakitzeko, eta jendia galdetu duzku, gu lehenago fanda, gu ustaietik hasi ginen viajien, orduan jendia abuztuen zoiena, galdetu duzku, eta eskerrak emun duzku, eta guk hartu gauen amoren beste batzun informazioa, gu bebai emun bestiei informazioa. 8.000 kilometro egin dituzue Iratxe, kilometro asko dira, autokarabanan, gidatzen, ez dakidana da, egonaldi batetik beste leku batera joango zaretenean, zenbat denboratako gidatze tarteak egiten dituzuen? Viajean arabera, viajea oso urrin bada, ebez Noruegara joan ginenean, bain gauen 8 ordu, 10 orduko traiektuak, azkenean joaterakoan sartu biza orduak sartu behar txuzu. Baina gu denporia dauku. Azkenien 50 egun, orduan gure filosofia da itzen dugu 8 orduko viajeak, baina hemendik adizera moruen ero gutxi hau. Eta gero gu autopista bari faten gara gehienetan, guzteta jakulako ikustia lekuak eta holan, eta gero geratutzen gara igual guzteta jakun lekuetan. Eta hori pasau jakun Frantziara bidien turrakin ingauela topo, eta hor geratu ginen orduan, egun horretan 2 orduko viajea bakarekin gauen. Garestia da horrela bidaiatzea? Ez. Ez da garestia? Ez, autokarabana badaukotzu ja. Garestitza dana da erostia autokarabana. Gero bidaiatzea ez, eta gero segun zelakoa zaren. Kanpinetara joaten bazara astero edo egunero, igual garesti urtengo da eta segun ze kanpin. Gero Albaniako kanpinak 10 euro balizo dago eta Gironako kanpinak 70 euro uste dut, orduan,
Egun asko eta egun horietan milaka anekdota edo bizipen izango zenituzten. Badaukazu horrelako bitxikeria bereziren bat pasa zaizuena bidai honetan? Ez dakit, adibidez Albanian errepidean ikusi ditugu hauntzak, ikusi ditugu beixak. Albanian jendea itxurrixa da lekudanetan, baina errepidean. Orduan, errepidea diestuak eta nahiko txarrak. Orduan, baina jendea berdin jako, eta geratu itxen da. Orduan, zu geratzen bazara eskinan, ondo. Baina, karo, autokaraban batekin pasa indizara gero. Orduan, beti zoiaz kotxiak eskidetan. Aparketan daue oso gaizki. Eta Italian konduziruten daue oso txarto. Eta pitetan daue edo zer gauza. Albanian dauke kriston pazientzia, orduan, igual da tartan dozuna, baina aparko kotxo gure dozuen lekuen, eta Italian ez dauke pazientzia eta geratzen daue oso txarto.